Kaixo, Xabi! Kaixo, Jenny, zemuz? Ondo tazu. Hemen, oso gustoa zurekin. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Baina, zegoan, altega zaigu, eguzki. Kriston eguraldia ona paseo hontara etorri, eta banku honetan disfrutatzeko. Esan dugu, hosta, kalean egingo dugu elkarrizketa. Bai, eta egunaz disfrutatu. Hori da, Xabi Bilbokoa, ez? Bilbotarra, gurasoak Seberiotarrak. Eta oraindik ere joaten naiz askotan Seberiora. Bilbo eta Seberio artean daukan nik bihotza. Hori hona da, kazetarreza ikasi zenuen, okerezuanago nun. Ikasi nuen, ikusentzun ikasi nuen, eta izan zen Iruñean. Neukan gogoa unibertsitate giroa etxetik kanpo probatzeko, eta horregatik Bilbo baino aukera hobea iruditu zitzaidan Iruñea. Gero egia da, asteburuetan joaten nintzela astebururo Bilbora, batez ere neukalako urko, egun nire senarra dena, baina unibertsitatea Iruñan egin nuen eta oso gustora. Ukok merezidu hemendik musua unera. Uka! Uko eta zure bi seme alaba zogarriak. Hori da, urko eta bi seme alabak hortxe daude 5 urterekin, gerra ematen, eta segi dezatela horrela, asko disfrutatzen ari gara. Nik Xabiren baimenarekin nabarmendu nahi dut bi aitaren familia horiez beti ez du izan behar ama eta aita izan dituzke biama, biaita, aita bakarra, ama bakarra, ez? Hori da, bai. Hori, oraindik ere, umeekin jolasean, nabaritzen diegu beraiei, beraien informazio guztia da aita eta ama, eta beti jolasten dute aita eta ametara, ez? Eta guk esaten diegu. Beti badago panpinen etxetxo bat daukagu, eta beti jartzen dituzte aita eta ama umetxoarekin. Eta guk esaten diegu, hemen etxean zer daukagu, aita eta aitatxo, ezta? Eta ezagutzen ditugu auzoan, ama eta amatxo, eta baita ere aita bakarra, ama bakarra. Horiekin ere jolastu daiteke, aita eta aitatxora jolastu daiteke, ama eta amatxora jolastu daiteke, baina kostatzen zaigu, klaro, beraiek ikuste dituzten filma guztietan, ikuste dituzten pelikuletan, irakurtzen dituzten liburutxo guztietan, aita eta ama saltzen dira, ez? Eta orduan hori da, pixkat eguneroko borroka, baina bueno, hortxe gabiltza. Ea, egetu hauekin gizagetea bere badoa hori menperatzen eta bere gagunean gordetzen, Bai, seguru. Joango gara egoerak normalizatzen, seguru. Eta bueno, nik uste gure seme-alabek egun daukaten txipak ez dauka zer ikusirik guk geneukagunarekin. Hortan aurrera goaz. Kazetaritzaren arloan ibilizara egunkarietan kolaboratzaile. Berrian ibili nintzen kolaboratzaile, bai, Jerusalenen nengoenean. Bai, askorik ez dut egin izan, Egia da, kostatzen zitzaidala asko idaztea luze orrialde bat. Historio bat neukanean buruan, gogoratzen dut, Jerusalengo garaiak gogoratzen ditut, eta kostatzen zitzaidan hori esatea. Orain historio hau irratirako eta telebistarako kontatuan, orain modu luzean egin behar dut berriarako, ez? Orrialde batean. Eta kostatzen zitzaidan, baina bai, kolaboratu dugu berriakin, bai. Berriatarako suposatzen dut, lan batzuk txikiak etorri zegoela ikasketak, baina honek salto egin nahi dut ugandita ensaioa. Zuge aupegia asko gintzat uganditan egin. Zehartzen dugu ez, eta nek hemen esan adezut, klaro, ez dela edozein programa uganditan lantzen dituzue, bizitzan gaitatzen dira gai oso izakonak. Zubezalako kazetari batak nola bizitzen ditu grabazioak,
elkarrizketa sentimendua. Urranditan, ni bezalako kazetari batentzat eta talde osoarentzat, denontzat nik uste dut izan dela 5 urte hauetan kriston oparia, ez? Sartzen zara horrelako proiektu batean eta gainera badakizu nolakoa den telebista, hasieran esaten dizute, goazen egitea 8 kapitulu, ez? 8 saio eta gero ikusiko dugu. Eta gero bihurtu dira ia 5 urte eta urte bakoitzean 30, 40 saio, ez? Izan da zoragarria, osea, eduki dugun protagonistak, gure aurretik pasairen protagonistak izan dira hain eskuzabalak, benetan opari bezala bizi dugula, nik uste talde osoak horrela bizi dugula, ez? Batez ere, elkarrizketa aurretik esaten nizun, Urranditan saio batek deukana ona da, protagonista dagoela prest gure aurrean biluzteko, eta bere gertaerarik intimoenak guri kontatzeko prest dago. Eta oso eskertuta gaude horregatik. Egia da, horrelakoetan, esate duzu, sentimenduak daude eta artean, batez ere erakutsi behar duguna da empatia, ez? Empatia handia, eta bestearen azalean jartzen saiatzen, ez? Hori esango nuke dala klabea, eta hori nik uste asko ikasi nuela Jerusalenen nengoela, 22 urterekin joan nintzelako ara, eta Jerusalenen nengoela nik ikusten nituen, nik 22 urte nituen bitartean, zertzegoen alde batean euren buruaz beste egiteko prest zeuden palestinarrak, karga bomba gainean jarri eta kafetegi batera joateko prest zeudenak. Eta beste aldean zer zegoen? Zeuden Israeldarrak kriston riflearekin checkpointetan jainkoak bezala ikusten zutenak euren burua, eta zerbitzu horrekin uste zutenak bizitzak salbatzen zituztela Tel Aviv batean, ez, adibidez. Hoien azalean jarri eta haiek ulertzen saiatu, hori izan zen ariketa bat nik uste gerora askorako balio izan didana. Jerusalenetik ere irudien batekin etorriko zinen, aunque suposatzen dut Urranditan potenteago izan dela Jerusaleneko baino edo. Danak izan dira potenteak. Jerusalen zan niretzat 22 urterekin egiten nuen lehenengo lana, ez? Lehenago bekaduna izan nintzen. Eta lehenengo lana baldin bada, nik uste lehenengo lana beti hartzen dela ilusioakin, dana da berria, eta bueno. Eta Urranditanek ere pixka bat izan du hori. Azkenean ni beti albistegitan ibilia izan naiz, eta batean Urranditan salto egin nuen, eta Urranditan proiektua denbora luze batekin, ekipo oso batekin, ze ikusentzunezkoak ekipo bat dira, bestela ez daukate zentzurik, ez? Eta bueno, ekipo oso batekin atzean, bakoitzak bere ez dakit, espaziotxo hori zaintzen eta dana batera jartzean ikaragarri polita den Urranditan ateratzen, ez? Nik uste izan dela benetan Urranditanek ere izan du pixkatxo bat Jerusalenek izan zuen hori, ez? Ezin dut jarri balantzan eta esan zein izan zen hobea, bakoitzak izan ditu bere gauzak eta biekin oso pozik. Lehen aipatu duzu empatia ezta. Nik zorionu nahi dut zergatik nire ustez gaur egungo telebista lana programa bat egiteko hain azkar egiten dela gauzak ez dago ezta denborarik empatia eukitzeko pertsonakin egoteko elkarrizketatuekin egoteko. Horrela da. Ikusten dugu, gure aldamenean erredakzioetan egunero ikusten dugun zerbait da, ez? Eskatzen dira gauzak atzorako. Eta horrek egiten du askotan protagonistengana joan, tita batean hitz egin, eta hortik beraiengandik 30 segundutxo ateratzea. Eta hori pena bat da, bai. Horregatik alde hortatik oso aberasgarria da Urranditan bat. Eta oso aberasgarria ere korrespontsalia bat, ze korrespontsalia batean, nik urte asko egin ditut korrespontsalietan, korrespontsalia batean ere badaukazu zure ritmoak zuk markatzen dituzu, eta protagonistekin nahi baduzu goiz bat pasa ezakezu, oain zurekin arratsalde pasa nagoen bezala. Eta azkenan hori da gozada, gure lanak daukan politena, zalantzarik gabe, pertsonak ezagutzea da, ez? Eta Urranditani esker zu ere ezagutu zaitut, ze? Osea, gehiago ezin da eskatu.
itzuliko zein aiteke uganditanera. Bai, noski, itzuliko nintzakela. Oain, atxeden aldi batean gaude, beste proiektu batzuk hasi ditugu, uste genulako, urte asko izan direla, urranditan hainbat kurtsotan zehar luzatu eta luzatzen, eta pentsatu dugu, orain behar dugu pixka eta atxeden hartu, gauzak pixka gehiago pentsatu, eta agian, urrengo kurtsoan saio pixka gutxiagorekin etorri, eta horrela landuagoak. Hori da erronka, ez? Egin nahi duguna, eta ikusiko dugu, egiten dugun. Hogei nire xabitzuk akatuko igual baino sentitzen esan behar dut. Osea, soinatzen zazu nau. Zaindu itzazu lagunak, zaindu zure kutxunak, maitasuna eskaintzen, batarira bat zaintzen. Ene kantak, osea, alde batetik uganditan dituk, ene kantaka zelako izaltoa, kanta bat, bale? Bueno, hori izan zen nire kapritxoa, behitu. Berri txarrakei buruzko erreportajea egin genuen. Eta berri txarrakekoen arreba ene kantaken dabil. Nerea. Hori da, nerea. Eta orduan, nereari eskatu nion mesedez, sartzeko euren urrengo diskoan kanta batean. Ilusioa egiten zialako seme-alabek ene kantak ikustean, batean ni ikustea. Eta aukeratu zuten abesti zoragarri bat, asko gustatzen zaidan gainera, dantzatu nuen ikaragarri txarto, baina bestu genuen izan genuen. Egin zuen, oso egin zuen. Mila duz entzun duzakatu, ene kantak aizoko gustatzen. Nereari eta Urkori eskertu behar diet pilo bat, benetan. Musu bat enen. Eta zuri sabe, mila ezaka momentu hau oparitzagatzen. Zuri, Eugeni, oparia zuk egin diazuta. Nizateko diako beste musuga ikusten. Musu. Agur! Agur!